Bueno, bertze urte batez ere gaur San Anton egune eta udaletxeak zenbait ekitaldi antolatu ditu, ezta, Joselu? Bai, bueno, ekitaldia honitz ez dira izaten, baina beti urteroko ohikoak, ez? Zarra dute gehien bat, txarritxekoak eta protagonismoa hartzen dute, haien dako zuzendu da gehien bat, bai, herritarren dako ere bai, ez? Eta gaurko egunak ze suposatzen du udalarentzat eta baita herritarrentzat ere? Bueno, udalarentzat urteroko bete behar bat, ez? Gustora beteatzen dena gainera. Eta, bueno, zarretxekukin batera antolatzen duen egun bat, ez? Eta zarrendako berriz, bueno, egun bat, aitzaki bat, beren egoitzatikan plazara ateratzeko, eta gaur gutxienez hotza egiten du, bino bai euldi polita dugu, eta disfrutatzeko momentu bat, eurendako. Momentuz plazak itxura ederra du, jendea hurbiltzen nahi da, pitinaka, orain bastan zopak, urtero legez, zinegotzi eta alkatei tokatzen zaizue zopak banatzea, eztela? Bai, hori itxura xarrak segitzen dugu horrekin, ez? Zopak banatu udaleko zinegotzi eta alkateak, eta, bueno, gaurkoan ere bai, ez? Eta bai, jendia beti hurbiltzen da, agian ez dakit, jende gaztia ikusten dugu ez dela hurbiltzen, baina, bueno, hori normala izanen da, zorik aski. Gaur hostiela izanez, pentsatzen dut gehiago hurbilduko delari. Erki bada, ongi ganda dile dena eta eskermile. Eskermila zuri. Egunon, San Anton eguna ospatzera gatoz gaur, eta oiden bazala, badakizue, urteroko saltsarekin hasiko gara, txistularia hor ibili da, hor dago, berriz ere bere soinuekin hariko da, eta eurekin batera bi bertsolari dauzkagu hemen, bi neska gazte, Alazne Untxalo erratzuarra, behintzat arratzon bizi dena, eta Mariane Txoperena Lezakarra. Eurek gaur 10 minutuko saiotxoa ingo dute, gero txistulariari utziko dio txanda, eta ondoren berriro ere beste 10 minutu. Horatu, zopak banatuko ditugula, alik eta azkarren hemen eraurrian zaudeteneri, gero 12tik aintzinera izango da zopa banaketa herritarrentzat, eta ordu batetan egingo dugu urteroko zozketa, badakizue, joan den urtean hasita, Baztango Zaporeak elkartearen ekoizleen produktuekin osatutako loteak dira, eta hori ordu batetan egingo dugu zozketa. Beraz, bultzitzen zaituztet bi bertsolariekin, Alazne eta Mariane. Egunon denoi balkoitik hasi, dezagun berso jarduna, aurrak zaharrak publikoa behinpin, daukagun nahiko txukuna, eskuak denek sakeletan ta, aho berotik lurruna, laino artean abitu dugu aurten San Anton eguna, aurten San Anton eguna. Egunon denei ongi etorri, plazan zuekin batera, San Anton dugu hazienda eguna, eta hori da afera. Egualdi freskoz plaza aldera, heldu gara
Nik espero nun azoka handi bat, jendea trago ta trago, feritan gixan egun osoa, paseoz nahi nun igaro, San Anton dela ta animaliak, baina egin zait arraro, aziendaren eguna baina aziendarik ez dago, aziendarik ez dago. Horregatikan zuri egina, zaizu plaza hau bitxia, naizta egunak galdua duen lehenagozun esentzia. Oiturak beti mantentzekotan badu bere garrantzia, eta beititik somatzen dugu txaloa eta irrintzia, txaloa eta irrintzia. Nabaritzen da batzuk dutela, gugana begirunea, ala eta guztiz aipatu dugu, animalien unea, ta aurkezleak ala errandu, garela emakumea, baina izan gaitezke zu aretxe eta ni xerrikumea, eta ni xerrikumea. Irudimena eskutan hartu, eta horren bezeroa, agian hoiek bihurtuko gara, asmatu duzu geroa, denak mantakin, berokiakin, fresko baitago giroa, zeinen gustora hartuko duten ondoren zopa beroa, ondoren zopa beroa. Gustora sartuko da bai zopa bat bero, gu ere izanen gara ondoren bezero, baina hemen erosten jendea dabil ero, zuk lortu ote duzu, ai, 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 boleto bat edo. Hiru erosi ditut begira, begira, zerbait tokatzeko dut nere ikusmira, baina laino tartetik nolako dizdira, eguzkiaren printzak, ai, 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 somatuko dira. Ematen digulako beroa andana, eguzkiak inbeza orain bere lana, nik boletorik ez dut alazne aiama, zuri tokatuzkero, ai, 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 gero erdibana. Lesakatik etorri zara arras lasai, boletorik angabe baino
zaude alai, ez duzu erosita, tokatzea nahi, ez zaizu tokatuko. Ai, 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 baina niri igual bai. Ta zuri tokatzea nik ere dut naia, hola pasako dugu goiz bat hain alaia, bino gelditzeko ere badugu garaia, urrengo saiorako, ai, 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 utz dezagun gaia. Naizta etorri garen gu ilusio handiz, balkoitikan kantari gogotxu ta irriz. Naizta parean dagon orain jende haunitz, orain zopa bero bat, ai, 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 eta gero berri. Hemen udaletxeko azpian, ari dira gero ondotik egingo duen zozketarako rifak saltzen. Ordu batetan egingo dugu hemen zozketa. Aurtengoan Baztango ikastolako 4 ume etorriko dira, 4 ikasle zozketari egitera, bolak ateratzera. Sariak handaude batzuk behintzat bai, etxe xuri handi horren eskaparatean. Eta jaz hasi ginen bezala aurten ere, Baztango Zaporeak taldearen ekoizleen produktuak dira, 1.000 euroko, gutxura bera 1.000 euro, 1.000 eurokin osatutako sariak. Eta erranen dugu, Baztango Zaporeak elkarte horretan, aurtengoan, 10 ekoizle direla, parte hartu dutenak, lote horiek edo kajatxe horiek osatzen. Larraldea sagardotegia, Baztango xuria ardoa, Horraxa eztiak, Hautsitxia gaznak, Ualdeko Moxal eta Aratze aragia, Ernaute pateak eta xerrikiak, Indakoa baserriko bildotxak, Irular mermeladak, Dutarimuno arroltzak eta Jauregiko esnekiak, kasunetan gaznak. Hoie dira ekoizleak, hoien produktuekin osatutako sariak izango dira gaur. Deskantxuaren ondotik berriz, udaletxera saltoa, balkoi luzea jarri digute, guretzako galakoa. 10 minutuz bisaio txiki, horrelaxe zentratoa, lehen beroketa egin duguta, orain da benetakoa. Lehen beroketa egin duguta, orain da benetakoa. Ederki ospatu beharra dugu, tradiziozko eguna, Baztandar pila bildu zarete, euskaraz zuen jarduna, ahoratu
Sala beroa, hemen dena ezaguna, zein idiliko pelaino hontan, txistua eta txuntxuna, zein idiliko pelaino hontan, txistua eta txuntxuna. Ni ere leno ibilia naiz, musikariai begiratzen, biak batera nola iten ditun, ia enuen asmatzen. Esku batean txuntxuna eta bertzean txistua batzen. Gu bigara eta bera bat baina, aizu etzaigun ekatzen. Gu bigara eta bera bat baina, aizu etzaigun ekatzen. Musikari da eta artista, hartu behar dugu aintzat, bere doinu ez plazara etorri, dazar egoitzatik at. Bi gauz batera egiten ditu, baina bakarra da behintzat. Hemen goitikan eskatu nahi dut, patxintzat txalo bero bat. Hemen goitikan eskatu nahi dut, patxintzat txalo bero bat. Zeren txaloak egun honetan ez direlako debeku, zaharretxean goizez giroan nola ark duen edertu. Zaharretxea udaletxea, berez baziren bileku, guk ere ara joan behar genuen nino ezkara aietu. Guk ere ara joan behar genuen nino ezkara aietu. Plaza honetan kantuz aritu, gara 11 alditan, ez gara gertu egoitzara, ameketan zagon zitan. Tan kantatzeko gogoz gaudegu, geratu gara takinkan, bertzegun bat ezagian biok, joanen gara bisitan. Bertzegun bat ezagian biok, joanen gara bisitan. Ta denak doaz orain iesi, negozioa ala zen. 11etan gu geldituk baina, orduaz ez gogoratzen. Agian gara lotxagabeak, eta ez gara ohartzen. Zaharrak gure esperun eta gu julin kafe bat hartzen. Zaharrak gure esperun eta gu julin kafe bat hartzen. Behintzat zerbait aditu dute, esperantzakin alare. Begitu zopak egosituzte, emeki suabe, suabe. Zerbitzariak lanean dabiltz, oso estu eta grabe. Herri hau etzen ez herri zanen, mai
maian euzolanik gabe, herri hau etzen ez herri zanen, maian euzolanik gabe. Auzolanak ematen baitigu oreka, gu ere ibiltzen gara, horretan tarteka, zopai begiratzeko hartu nahi dut beta, zuk baote dakizu zoparen rezeta, zuk baote dakizu zoparen rezeta. Errezetak badauka, luzea den soka, ardikiaren tripak, ipini borborka, ogia bustieta, azafraia bota, horrela egiten da, lagun baztan zopa, horrela egiten da, lagun baztan zopa. Probatzera etorri, nintzen berez ona, baina erdikia dula, hori zer da broma. Tripako mina emanen dit eta sakona, jatea igual ez da hain ideia ona, jatea igual ez da hain ideia ona. Bajatu ezkero lagun, hemendik xuabe, zopa probatu ez izan horren doakabe, sabela betezazu, maiane alare, ta gero bazkaltzeko goxerikan gabe, ta gero bazkaltzeko goxerikan gabe. Baina igo nahi nuke bazkariko mala, beraz alde batera utziko dut salda, ara begira nagota nahi dizut galda, lanean dagon hori alkatea alda, lanean dagon hori alkatea alda. Gaur bera aipatzea, ez dugu kaltea, hainbat jende dagota beretzat kaltea, guri ideki digu etxeko atea, herrian zerbitzari gaur da alkatea, herrian zerbitzari gaur da alkatea. Ta herritar xumeak gu haren bezero, urte osoan kexaz gabiltzanak ero, uste dut berso zale daukagula edo, baietz bersotan hasi eskatu ezkero, baietz bersotan hasi eskatu ezkero. Naiz gustora hariko zenbera kantari,
gaur zerbitzatzen dabil, ari eta ari, ezin baizaigu ibili, momentuan nagi, bera bertsozale da, semea bertsolari, bera bertsozale da, semea bertsolari. Beraz bersoa dute, etxe hortan zorri, lanean zoparekin, dabil gorri-gorri, ziur EH Bilduk duela igorri, aurpegi zurik eta deitzen zaio horri, aurpegi zurik eta deitzen zaio horri. Denak dira langile, zuzabiltza oker, EH Bildu ez da baztanen ta alfer, naiz entzulez beteta dauden hainbat bazter, txalo jotzen dutenei bihotzez mil esker, txalo jotzen dutenei bihotzez mil esker. Batzuk ari baitira, zopa eta saski, eta txalo jotzeko, ez dute nahiko asti, hor bi emakume daude, txaloka zehazki, bientzule on badira ez dago hain gaizki, bientzule on badira ez dago hain gaizki. Bat izeba izanen da, ta bertzea ama, ta bizitu nahi zuten gaurko panorama, jai girora irten da, atzen duta zama, behintzat eskertzen dute gukindako lana, behintzat eskertzen dute gukindako lana. Txalotzeko badute eta almena, eta eskertzen dute gaur gure sormena, ze zentzutan den ez dakit erran behar bada dena, eskertzen dugulako guke beraiena, eskertzen dugulako guke beraiena. Hemen goitik ikusten dugu zuen jarduna, hor badago gizon bat dela txapelduna, ta balkoitik egina dut nik ailaguna, txirritan antza dauka ia ezaguna, txirritan antza dauka ia ezaguna. Beraz bersotan laister ordu gutxirrita, bastoita zapelak indu pinta polita, San Antonen paratu diote eta zita, ta gurekin batera kantuan hasita, gure rimak asmatzen ditu aldiero, beraz bersoak ja
ikastolako bihotzez mil esker. Ta ikasle guztiak lanin eginez ler. Baina bueltatuko naiz bukatzean laister. San Anton eguna ta behartzen ospatu. Eta balkoi batetik gustora kantatu. Lagun batekin bada barrendik gozatu. Eguzkiare atei da lagun begiratu. Orain falta zaiguna aurpegi erretzea. Ordun izango zinuzuk malaletxea. Begiak itxita ja ditut nik ertzean. Gu kantuan hasita eguzkia gertzea. Hori da guk hain ongi egin dugulako. Bueno, ibili gara hasieran flako. Baina bertso kantuan balkoitikan salto. Nik ez dut egingo ze bertigoa bapo. Hemendik erorita seguraski mina. Eta gero gorantza goratu ezina. Hobe dugu guk egin lehenoko berdina. Saio aurrera doa lagun imagina. Bueno, ta bastan zopa aldago goxoa. Naiz eta irensteko ez den erosoa. Hortik batek errandu dagola sosoa. Eman beharko dugu araño pausoa. Nik behin ona etorrita probatu nahi nuke. Ez probatzea izango zelako nahiko kutre. Errezetari hartu zamaika apunte. Hemengo sukaldarik du nahiko bertute. Baino saioa bukatu behar da hortako. Ta emanen dizkigu zopak nahiko gako. Balkoitikan egin nahi alzenun eskapo. Beraz agurra ere kantatu beharko. Zerbait erdizka erran badugu. Publiko otoi barkatu. Balkoi erdian zuei begira. Gustora dugu kantatu. Orain bera joanen gara. Ta bastan zopa probatu. Geroxeago erranen dugu. Hau ote zaigun gustatu. San Anton ongi hasi duguta. Ongi zazue bukatu. Guain eguzkitzu talainopean. Eguna zegon iluna. Txistulariaz takale jiran. Betea dugu jarduna. Bertso kantuan baztanen barna. Gure hitzen oihartzuna. Ta gero zopak eta zozketa. Honek badauka
ongi bukatu eguna. Berehala hasiko gara zozketarekin, hortarako dauzkagu aurten Maztango ikastolako 4 ikasle, Alasne, June, Xuan eta Adei, eurek izango dira aterako dituztenak zenbakiak, lehendabiziko 1000koak, ero 100koak, 1000koak eta unitateak. Laugarren saria den zenbakiak aterako ditugu orain. Laugarren saria Maztango Zaporeak elkarteako ekoizleen produktuekin 6 botila sagardo, kilo bateko eztipotea, kilo erdi bat gazna, gaztanbera kilo bat, 2 botila ardo, Maztango xurie, mermeladak, 2 pote, dozena arroltze eta gazna, beste gazna kilo erdie behiena jauregikoa. Hori da laugarren saria, beraz aterako dugu 1000ko zenbakia. Milako lemezi. Laua. Lau mila. Zazpi. Zazpi. Hiru. Bi. 4.732 laugarren saria. Horatu, hilabete bateko tartia dagoela, sarian zenbaki horiek erakusteko eta saria biltzeko. Hilabete bat. Bazen hirugarren sariakin, Larralde sagardotegiko 3 botila, Horraxa eztia 2 kiloko pote, Hautsitxia gaznako kilo erdi bat, Gaztanbera kilo erdia baita ere, eta Zenderena beste kilo erdia, Maztango xuri ardoa 2 botil, Irular mermelada 6 pote, Dutaren mino, hostia gaizkeran da. Dutari muno. Arroltzeak, 5 dozena, eta jauregia gazna 2 kilo erdi. Hori da, hirugarren saria. Lehendabiziko zenbakia, 1000koa. 5. 5.000. 0. 5. Eta azkena? 2. 5.052.
Ozen, bigarren sariekin, sagardo eztie, gazna gaztanbera, bildotsa zerrikumea, ardoa, mermelada, arroltzeak eta gazna. Milakoa? Iru mila. Iru mila, irureon. Eta bat. Bigarren saria. Eta lehen saria, sagardo hotel bat, 2 otordu sagardotegian, 2 kilo ezti, hautsitxiako gazna bat, gaztanbera kilo erdie, zenderena kilo erdia, moxal lotea edo zaldi aragi lotea 8 kilo, aratze aragi loteaz beste 8 kilo, bildotsa bat, zerrikume erdia. Ardoa 3 botila, mermelada 8 pote, arroltzea 5 dozena eta 3 jauregiko behi gazna 3 kilo erdikoak. 3 mila. 0. Bila eta azkena? 7. 3 0 2 7, 3 mila 27. Mila esker, gozatu egunaz, eta helduen urtean berriz ere, espero du horrelako egun izatea.